Ostiralean, ekainaren 26an inauguratuko dute Endarlatzako errepide berria. 2 urte inguruko lanak burutu ostean. Endarlatzako errepideak Gipuzkoa eta Nafarroa lotzen ditu, Bidasoa ibaia jarraituz. Berako herritarrak oro har pozik daude errepide berriarekin. Hala ere, era guztietako iritziak daude. Ongi, ez dakit, bai, konten, agitz konten, ja, agautu dutela, eta bueno, ongi. Bai, batun ezazea dira, bueno, badeu guri, ja, oangutik egitan joan dela, eta ja, mejotko dela hori. Akautuko dira saltzak, eta jatuko gara Irunera ongi, eta, pues, oberako. Nahiko luze, minon, oberako. Ni duitzet, demotxiki barrenen sark lehituko horretza. Porque kanpotik heldu da estranjerua ikearria eta zirkulazioa aumentza da. Eta demotxikin hori ingurutuke, ja, kasi dien, ingurutuke, zahatxio, bertza karrilutak egizio. Hori lehurrak lehituko da xantin, txikila lehituko da. 2007ko apirilean ekin zieten berrikuntza lanei. Eta 2 urte luze hauetan inguruko herritarrek, errepide mosketak, autopilaketak, eta beste hainbat eragozpen pairatu behar izan dituzte. Askotan espetu behar, eta gero kamioneru denaini, eta kamionekin, eta batein, pues, bueno, gabat pasatu, eta hola, egunaz, pues, haunitz espetu da, eta, bueno, hori biago nun, eta hori izan du da, osea, ez da bertze, egitzun bertze bueltika. Zertikan abitzen zinen hemen, dikan gelitzen zizuten buelta, pues bai, da, azkenien inkordio da. Bino, bueno, bukatzen da. Bueno, tarte egun batzuetan zandu die pixkat egun batzekola, tarteka ordu bat edo beste alegundu gaela, baina ez esageradurik ez. Egin den lanan gantikan, ez da horko esageratua. Segun-segunetan, segun-zerdutan, gaizki, aidezki. Beste egunetan, suertekin, 10 minutotan, hain bihar zen, azken momentuan igual ordu erdi bat. Eta hain momentu honetan, igual gehiago. Zerbait eguntan, igual ondu bera ordu erdi bat, ordu laurden, txikeldirik, baina, bueno. Gauz bat behar den nada eta... Errepide horretako hainbat puntutan, istripu larriak gertatu izan dira urte askotan. Hori konpontzeko eskaera, aspalditik egin zuten errepide horren erabiltzaileek. Sustua, bueno, beti kuidaduken joan, eta sustua harik ez hola bari da, goizin goiz pasatu, eta beti hola ibili gara, eta... Niri ez, binon pasatu zen hau nire gauzak, hau nire akzidentek. Sustoren bat bai izan dut nik baitere, baina, bueno, uste dut baitere dela pixko bat gure errua ere sobera velozidadetan ibiltzen garela, eta uste dugu, bueno, beti karreteran kendutzen diogu denbora karreterari, ez? Igual egoiten gara bertze tokitan lasaiago eta gero beti karreteran prisa ezaiten dugula. Lanek iraunduten bitartean, berako herritarrek adibidez, ordu erdi inguru bartzuten Irunera joateko. Errepide berriarekin bidaia ez da luze izango. Horrekin, zenbentarrek ordu erdia, segun, batzuetan, bastante bastante. Oain izango da nik uste 5-10 minutos. Pues ordu erdi bat igual. Eta orain zenbat izango? Pues oain, obra bukatzen, pues pensatzen dugu gutxigo, 10 minuto dola pasatuko dira. Kilometro gutxi dire eta, bueno, hori oain mejoratzekin notatuko da honi. Beratarrek maiz erabili behar izan duten Endarlatzako bidea. Bai, porque guk emendikan dena Irunera batea. Iruni bateko, ja luza egida. Orduan, mendik Irunera urbile bat. Gehigo ni gantzitik berara. Gantzikoa naiz eta gehigo beste tarte horretan, minio horre bai. Iruna, Gipuzkoekin bizi gara, jatxun, eta orduan edo zen gauzetako, bai, Frantziatik ibili barra ginen, eta beti ez da hain komodua, minio, bueno. Haunitze, egunero ez naiz joaten orduan, bueno, guretzat ez da hainbertzeko, minio, bueno, bai, uste dut denak nabatuko dugula, bai, diferentzia eta hobetasuna, bai.